Amets eta Gilen bi gizon dira. Hien emazteak lanik gabe gelditu direla eta elgarrekin mintzo dira. Amets hasita, iruna bertsu 8 handian. Aizen bat krisi madarikatu, ta zenbat krisi arraio, biak lanean ginela eta bi aurtipi ziren jaio. Familia bat xutik jartzeko egina hainbertze saio, ta orain berriz familiari hanka bat gelditu zaio. Otoi, amets gaur ez zaitez pleni, ez hasi sokatiraka, krisiarekin etxe barnera, sartua dela ezpata. Gure etxean senditzen dugu, hilabetea goraka, ta zuk aldiz bi pertsonen heina, hunkitzen duzu soldata. Ez dakit nola joan zaren zu, zenbakiak ateratzean, ez dakit zenbat diru daukazun, zenbat janari heltzean. Nere soldatazuk badakizu iduriz buruatzean, bi personaren eina dut baina, 4 lagun gira etxean. 4 lagun dira etxean eta hori pentsaturik aurrez, lana usteak ongia dakar, gaitza horren borondatez. Etzazu pentsa bizia beti, izan ditaikela erres, jadanik etxen askilan zuen, kanpoan izanan ordez. Ez dakit nola erantzun horri, hau ura edota zera, baina banoa borroka sozial batzuren esplikatzera. Urteak pasata heldu dira neskak emanzipatzera, ta orain mesedez etzazu egin 200 urte atzera. Berreun urtez aldatu dela, ideia arroz horiken, arazo hainitz ikusi dira, ezker eskuinean aurten, baina entxea beharko dugu, positiboki ikusten, erretretarik ez dute behar, ez badute lan egiten.